Kaixo eta ongi etorriak magazinera. Gaur asteartea da, abuztuak 9. Gaurkoan bi elkarrizketa izanen ditugu. Lehenik eta behin Ines Castiella, Nafarroko Ateneoko eledunarekin, egonen gara izan ere, Iruñeko hiriko 6. poesia lehiaketako saridunak atera dire. Eta lehiaketa horren berri eta horren nondik norako ez aritzeko, berarekin egonen gara. Eta ondotik, Xabier Zubialde Legarreta, energia kontuetan aditua den arekin egonen gara, krisi energetikoaz, prezioen igoeraz, orain Sánchezen neurriez eta, halako kontuez solasten, saiatzen begirada sakon bat ematen kontu guzti horiei. Baina, has gaitezen lehenik eta behin betiko edukiekin. Hasteko efemerideak. Abuztuaren 9 zen 1886an Jean Piaget, psikologo, biologo eta pedagogo suitzarra jaio zen. Eta 1952ko abuztuaren 9an Mohandas Gandhi, lider indiarra, Britaniar indiarrek atxilotu zuten bonbain Quit India mugimendua eraginez. 1961an Horixe euskal idazlea hil zen. Eta 1986an Nebworth Parken, Erresuma Batuan, Queen taldeak bere hasierako kideekin emango zuen azken kontzertua eman zuen, 120.000 ikusleren aurrean. Freddie Mercury abeslaria, 1981an hilko zelarik. Agendan ere zer dugun ikusiko dugu. Abuztuan ez da gauza askorik egoten agendan, hala ere asteazkenean, banakako konektatuak ikastaroa Arrotxapean, Iruñean. 8-12 urteko aurrei zuzendua eta iraupena 2 ordukoa. Tailerraren helburua ikaslei tresnak ematea da teknologia berriak behar bezala arduraz eta indarkeriarik gabe erabil ditzaten. Eta hortzegunean, Printze Txikia, udako zinema izanen da Barañainen. Neskato baten eta bere bizilagunen istorioa da. Amak neska prestatzen du helduen munduan bizi dadin, bihotz honeko pilotu zahar batekin. Goazen gaurko egunkarien azalekin. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Lerroburu nagusian, Nafarroak 1000 pisu turistiko baino gehiagoko eskaintza du. Foru gobernuak apartamentu klandestinoak eten nahi ditu. Azken 6 urteetan 163 bizitoki zigortu dituzte. Arau hausteengatiko isunak 9.000 eurotik 75.000 eurora bitartekoak dira. Argazkian, gasolindegi bat eta gasolinak arnasa ematen du. Ia 115 merkatu da ekainetik, baina duela urtebete baino garestiago dago. Beste berri batzuetan, PPek energia aurrezteko neurrien aurka egin du. Mikel Irujo industria sektorearen eraginkortasuna areagotzearen alde agertu da. Eta Iruñak 100 egun lehorrenak ditu 1976tik. 38 litro baino ez ditu biltzen, aldi horretako batez bertzekoaren 125. Eta azkenik, kritika gogorrak egin dizkiote erregeari Simon Bolibarren ezpata pasatzean ez altxatzeagatik. Eta Diario de Navarran, lerroburu nagusian, gobernuak bere horretan utziko du energia aurrezteko dekretua, eta bihar sartuko da indarrean. PPek gobernatutako erkidegoek araua bertan behera uztea eskatu zuten. Temperatura mugak eta erakusleioak 10etan itzaltzea lehenagongo neurriak bezala. Argazkian, Letizia Alegre Bienzobas, Arkedaseko erizaina ageri da, zauritua egonkortzen lagundu zuena, adarkada gertatu zen plazan. Eta izenburua Manos Vitalesen Argedas jarri dute, hitz jokoa eginez. Italiako zirujau batek eta hainbat erizainek igandean salbatu zuten adarkatua eta hobera egiten ari da. Gara egunkarian, argazkian Gazako Biaur leiho batean eta izenburuan Maran Faraj irakasle gazatarraren testigantza. Josef nire laguna hilda nola liteke? Beste lerroburu handi batean, energia austeritatearen araua pultsuan eta zalantzekin sartuko da indarrean. Lakuako eta Iruñeko gobernuek erreserbekin onartzen dituzte Espainiako gobernuak neguari begira energia aurrezteko proposatzen dituen neurriak, eta PPko autonomiek gaia judizializatzeko mehatxua egiten dute.
Berri batean, fiskalitatea eta bakea, petroren lehentasunak. Berria egunkarian lerroburu nagusian, lehen argazki batean, termostatoa eta argiztapena mugatuta egonen dira bihartik. Hego Euskal Herriko komertzioaren sektore batek ez ditu ongi hartu energia aurrezteko neurriak. Jaurlaritzak malgutasuna eskatu zuen Madrili. Beste lerroburu batean, su-etena eta dolua Gazan. Gazan indarrean da jihad islamikoaren eta Israelen arteko menia. Gutxienez 45 herritar hil dituzte bombardaketetan. Bombardaketa batean hildako familia bereko senideen hileta atzo Jabalian ageri da. Samir Zakuot Al-Mezeneko zuzendariaren hitzak ere agertu dituzte. Palestinarrok antza, ez gara besteak bezalakoak, gu hiltzen utz gaitzakete. Beste berri batzuetan, Jaione Dorai eta Ernesto Prat idazleen hitzak. Ieslariek errepresio neurri askotarikoen pean bizirik diraute, elkartasunari esker izan da. Eta Errusiak baimena eman dio Nazio Batuen erakundeari Zaporizaiako zentral nuklearra ikuskatzeko. Eta azkenik Euskal Herria irratia. Berri nagusian, ezoiko garbiketa egiten ari dira Arga ibaian. Urre maribaxuak eta neguko uholdeek eragin dute ohi baino sedimentu gehiago pilatzea. Beste berri batean, Nafarroan 21 ziztada salatu dituzte. Sastada nabarituz gero, berehala 112 telefonora deitzea gomendatzen dute. Eta Olatzen beste azalera handiko saltoki bat zabaltzeko baimena eman du Nafarroako gobernuak. Aparkaleku handi baten inguruan 5 eraikin altxatuko dituzte eta gutxienez 17 saltoki izanen ditu. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur eguraldiak ildo beretik jarraituko du, apur bat beroagoak leku batzuetan. Goizean goiz, oraindik han-hemenka zaparradaren bat bota dezake. Goizetik aurrera eta arratsaldera arte giroa lasaiagoa izango da, eguzkitxoa une askotan, baina arratsaldetik aurrera ezegonkortasuna berriro ere areagotu egingo da, eta egunaren amaieran zaparrada trumoitsu batzuk bota ditzake, bereziki barnealdean. Ekialdeko haizea ibiliko da, ipar-ekialdeko arratsaldean eta temperatura maksimoak 5 koska igo daitezke. Asteazken goizean, aroa lasaiagoa izango da, soilik erdi mailako hodei eta goi hodei batzuk agertuko dira eta eguraldia eguzkitsua izango da. Arratsaldean nahasiagoa izango da, bero hodeiak ugaritu eta zaparrada trumoitsuak bota ditzake eta zenbait lekutan mardulak izan daitezke. Ekialdeko eta hego-ekialdeko haizea ibiliko da, eta horrek temperaturan eragina izango du eta barnealdeko hainbat tokitan 38 graduak gaindi daitezke. Hala ere, arratsaldean iparraldeko haizeak beroa zertxobait apalduko du. Eta gaurkoan Ines Kastillarekin gaude, behin baino gehiagotan hemen egona dena, eta Nafar Ateneoko Euskarazko saileko eleduna. Arratsaldeon, Ines? Arratsaldeon. Mila esker gurean egoteagatik. Bueno, hain zuzen ere, duela gutxi, Iruña hiria 16. nazioarteko poesia saria izan zen, gaztelerazko sarian behintzat, euskarazkoan 6. saria, ez da? Hori, bueno, antolatzen duzue, pentsatzen udalarekin batera, ez, elkarlanean, eta, bueno, atera dire sariak. Bueno, konta iguzu, lehenik eta behin, Ines, zer da Iruña hiriko nazioarteko poesia saria delako? Bai, sari hau Iruñeko udala eta Ateneoren bitartez sortu zen, o sortu zuten duela 16 urte, gazteleraz, hasi zen hasieran, eta handik 10 urtetara, ikusi zen, euskarazko poesiak ere lekua eduki bartzuela sariketa horretan, eta orduan sortu zen Iruña hiria saria, ezta, euskarazkoa. Ciudad de Pamplona, baina euskarazko poesia saritzeko sariketa bezala, ezta. Eta Iruñako udalak eta Nafar Ateneok antolatutako sari bat da. Sari horrek, 3.000 eurotako diru saria dauka, eta horretaz aparte irabazleari liburua aurkeztu duen
lan hori argitaratu egiten zaio, denon artean argitaletxeak argitaratzen dio, eta sariketa ematearen ekitaldi horrekin batera ateratzen da argitara liburua. Sariketa emate hori izaten da urrialdera, alkatea egoten da, Nafarroateneko lehendakaria, eta ekitaldi ofizial bat izaten da. Liburu hori, Inez, izaten da bi saridunen arteko liburu bat, edo bakoitzak bere izaten du? Bakoitzari berea. Gaztelerazkoari bere liburua, argitaratzen zaio, eta euskarazkoari bere liburua. Azkenean aurkezten dira ere, uste dut bertso andana bat, ez? Minimoa 400 izan daiteke? Gazteleraz gehiago izaten dira, izenak esaten du bezala nazioartekoa delako, beraz, gazteleraz, Hego Ameriketatik eta beste leku batzuetatik, Espainia osotik iristen dira lanak, euskaraz gutxiago izaten dira, euskara egiten diren eremuak murritzagoa direlako, orduan Euskal Herri osotik jasotzen dire, iparraldetik baten bat ere, Euskal Herria ere badelako, gehien bat Gipuzkoatik, esan erra dago, Nafarroatik ere azken aldian ari dira lanak aurkezten, eta geroz eta urtetik urtera gehiago, eta kalitatez, eta ikusten da badagoela maila euskarazko poesian. Euskarazko poesia momentu hon bat bizitzen ari dela, eta hori interesgarria da. Euskarazko poesian sartu aurretik, egia da, gaztelerazkoak adibidez gainera baduela nahiko, ez dakit, entzute edo nazioarte mailan, ez, tokia haunitzetako, herrialdea haunitzetako, olerkiak etortzen dira, ez bakarrik Espainiar estatukoak, baizik eta Hego Ameriketatik ere etortzen dira asko. Anekdota bezala kontatu zidaten zen nik epaimahai hortan ez dut parte hartzen, baina anekdota bezala kontatu ziguten duela pare bat urte edo Japoniatik ere iritsi omen zela lanaren bat, gaztelera badakigu munduan hitz egiten den, ez dakit, hirugarren hizkuntza dela edo holako zerbait, beraz, Euskara ez? Euskara ez da? Euskara ez, baina, euskara ere Hego Ameriketan badaude euskaletxeak, eta, ari da hor mugimendua sortzen, beraz, emango diezaiogun denbora eta ikusiko dugu, hemendik urte batzutara, igual iristen zaizkigu baita lanak, zer dakitik, Argentinatik, edo Uruguai, edo bate daki, ezta? Euskarazko nazioarteko poesia saria ere izanen da, beraz. Inez, irizpidei dagokionez, pixkat jakiteko, norbaitek noizbait aurkeztu, olerki bat, pixkat zer hartu behar du kontuan, zer formato? Irizpide bezala ez dagoela irizpide teknikorik, badaude baldintza batzuk, baldintzak dira asko jota 400 bertso lerro eduki behar dituela, aurkezten den lanak, gutxienez 400 eta asko jota 800, barkatu. Hori da irizpide baldintza bakarra. Gero epaimahaiak kontutan hartzen dituen irizpideak ez dira teknikoak edo, teknikotik badaukate, baino pixkat baloratzen dena da pixkat originaltasuna, ezta? Lanak aurkezten duen bere orokorrean originaltasuna, teknikoki zuzena izatea, noski euskaraz ongi idatzia egotea, noski, baina oso obioak ez diren irizpideak dira horiek, eta batez ere lanak bere orokorrean ikusten zaion originaltasuna edo merezimendu hori, ezta? Aurtengoak adibidez, poesia bezala teknikotik oso ongi idatzitako ikusten zen idazlea jantzia zela, zekiela poesia idazten, ez zela lehenbiziko aldiz poesia idazten hasi den edonor, ezta? Horako baten bat ere jasotzen da, ezta? Denetatik jasotzen da, gehienak, kalitatez gehienak horak izaten dira, baina bat edo beste izaten da, kaskarrago izaten dena, ezta? Eta adibidez lan hau, lan dotorea zen. Poesia maila politia zeukan, bai. Justo horretan sartu aurretik, epaimahaia nola osatzen da, Inez? Epaimahaia osatzen dugu batetik aurreko edizioaren irabazleak, bestetik denon artean argitaletxea liburu argitaratzen duen argitaletxearen editorea, eta bestetik euskara eledunak, kasu honetan nik.
eta 3 osatzen dugu hori epaimahaia. Bueno, eta sartuko gara Inez, aurtengo irabazlearekin. Nor dugu irabazlea aurten? Aurtengoa izan da Gotzon plaza, jaio, uste dut aurreko astean eduki zenuten hemen, ezta? Eta insomnioan lanarekin irabazi du, eta oso lan hori, poesia aldetik oso ongi, ez dakite, eraikitako lan bat izan da, ezta? Dotorea, eta zeukan bere gai aldetik bere originaltasuna, ezta? Interpretazioa desberdina, bakoitzak interpretazio bat ematen zion, eta zen interesgarria zen lana. Ez dut spoilerrik egingo, ze liburua argitaratzen da saria ematen den momentuan. Orduan saria emate ofizial hori, uste dut esan dudala, urrian izango da, orduan aterako da liburua, eta ordura arte badakigu saridura zein den, lanaren izenburua badakigu zein den, baina edukia ez dugu aurreratuko, ez da, edukia, liburua argitaratzen denean, orduan etorriko naiz berriz, nahi baduzue, eta kontatuko dizkizuet gauza gehiago. Berarekin egon bazineten, berak ere kontatuko dizue. Berak argitu zigun, hala ere zakita ados egongo zaten Inez, berak aipatu zuen momentu batean, poesia ilunegiak eta hermetikoak direnak berak ez dituela sobera gustoko, eta honek nolabait ere, zituela lehioak, erran nahi dut, ez? Ulertzen altzela, kasua interpretazio ezberdinak, baina, ez zela poesia igual bereziki komplikatua ulertzeko, eta ez jeroglifiko moduko bat. Ez, egia da, berak aurreratu baldin bazuen, ados nago berarekin. Ados nago berarekin, zen, segitzeko erraxakako txartean, zer erraxa hitze pixkata amigua da, ez da? Baina egia dela, iruditzen zait, eta uste dute epaimahaikidean 3 ados geunden, erpin desberdinetatik ikus daitekela eta bakoitzak bere motxilaren arabera, egun horren aldartearen arabera, interpretazio bat edo beste ematea bazeukala, ez? Orduan horrek aberastu egiten du poesia, ze berez poesia ez da eleberri bat bezala, ez? Esaten dena dela. Interpretazioari bidea ematen dio, eta hori da, pixka poesia daukana interesgarria, beste gauza askoren artean. Eta Gotzonen lana, Gotzon plazaren lan honek, bazeukan hortik ere bai. Eta hori Inez, poesiari dagokionez ez da interpretatzen akats bat bezala, hau da, zerbait oso irekia baldin bada eta oso interpretagarria, ez? Ez da izaten autorea ez dela gai izan transmititzeko ideia, eta beraz zuzenagoa edo poema bat hobea dela lortzen duenean mezu bat transmititzea, galdetzen dute. Baina mezu hori ez da maila hau txuria da, ez da holako mezua, ez? Hori eleberriak edo prosak hori badukate poesiak, normalean sentimenduak edo emozioak transmititzen ditu, ez da? Orduan emozioak bakoitzak bizitzen ditu modu desberdinean. Zuk eta nik edo beste dozeinek, egoera bat ez du berdin bizitzen. Poesia pixkat igual hortik ere badauka, ez da? Orduan, hori da pixka bat ikusi duguna. Eta, zuk erran bezala, ez gara gaian gehiegi sartuko, ez egiteko spoilerrik, baina bai errantzegun ere Gotzonek bertze kontua dela poesia, neurri aldetik poesia librea bezala zela, ez? Bertso librea, noski horrek beti badu egitura bat, ez? Badu musikalidade bat, baina ez zuela neurri formal hori, ez? Eta Inez, galdetu nahi nizun, ez dakit sensazioa duzuntzuk, agian azken aldian poetek gero eta gehiago idazten dutela hola, agian, ez dakit ez, poesia formal horiek bere neurriekin, beren silabekin eta pixket zerbait zaharkituago, 20. mendekoa bezala ikusten dela gaur egun? Agian, nik ere badauka sensazio hori, iruditzen zait poesia klasiko esan dezakegu, hori pixkat ari dela, azken aldian, prosa poetikoaren aritik ari dela gehiago jotzen, Gotzonen lanak, ez zen poesia klasiko hori, ez da, orain arte poesiak bezala ulertu den zera hori, aurrekoak ere ez da, Ierni Azkarrortaren eripoemiak ere, ez zuen zera hori, zen pixkat, hori neurri aldetik librea edo
ez da prosa poetikoa, zehazki, baina bai neurri aldetik ez zela, ez zela zerbait zehatza edo hori, zera irizpide batzuk segitzen zaituena, baizik eta pixkat librea. Bai, eta azken aldian, bai, nik ere, eta gazteleraz ere iruditzen zait orokorrean hortik ari direla jotzen gehienak. Agian, ez dakit, izaten alda ere, igual musikaren estandak nolabait ere hartu duela, ez, guzi hori musikan bai, ez, musikan eta rapean eta honetan bai, ez, mantentzen dire rimak eta egiturak ongi, baina igual poesiak behar izan du aurkitu pixket bere, ez, espresio modua, igual, ez dakit, hau hipotesi bada hemen altuan botatzen dudana, baina igual bertze garai batzuetan, igual ez genuela inbertze musika, ez dakit, ez, eskura, igual poesiak izatea bereziki egitura bat eta musikalidade bat, ez eta rima bat, igual importantea zen, baina gaur egun hainbertzen musika dugunez, bilatzen dugu poesian igual bertze zerbait, ez? Iruditzen zait pixkat hori kulturan orokorrean ikusi daitekela hori, ez? Beste disiplina batzutan ere, klasiko, kakotxartan esaten du klasiko ze bakoitzak, ulertu dezake modu batean, baina beti egon dira, hau egin behar da horrela, pintura, literatura, musika klasikoak edo gaur eguneko musikak edo rockak edo teknoak edo olako musika modernoek ez daukate ezer duela 100 urteko musikatik, ezta? Eta igual, nik beti pensatu izan dut kultura izan dela pixkat eguneko errealidadea adierazten duen adierazpide bat, ez? Eta, igual badauka hortik, ez? 21. mendea izaten ari da, duela 50 urte atzera egiten baldin badugu, nik uste dut ez genuela imaginatuko gaur egun gure egunerokoa izango zela horrela, ez? Makinek, ordenagailuen, mobilek, Alexa, Siri, ez da gezer, horretaz inguratuta gaude, ez? Pixkat, duela 50 urteko perspektiba horretatik ikusita, pixkat surrealista, ez? Ematen du. Ari naiz pixka muturrera jotzen, ez? Baina, iruditzen zen, kulturaren ere ari dela hori islatzen, ez? Modu batera edo bestera musikan, pinturan, poesian, literaturan ere bai. Orduan, horrela ikusita, ados dago. Eta nolabait ere saiatzen dela, ez? Igual, ez dakit, formalismoetatik gehiago ateratzen, ez? Igual gauza klasikoak izan dute beti, ez? Forma bat, ez dakit, ez? Akademia batetik segitzen diotela, pixketen korsetatuago, eta igual gaur egun saiatzen da pixket hori apurtzen, denak oso apurtzaileak baikara. Bai, batean, ezakit politiko justuzena den, baina eliza bat zegoen, markatzen ziguna zeintzen bide zuzena eta zeintzen okerra. Gaur egun, zuzena eta okerra zer den hor limitea ez da gehiagoan dagoen, ez? Orduan, pixkat hori islatzen da beste guztian ere, ez da? Eta hori ona da, txarra da, bakoitzak bere iritzia edukiko du. Betiko neutralidade hori errango dugu, ez berdina da. Hoi da. Horrekin ez gara bustitzen, Inez. Hoi da, hola da, bai. Inez, utziko dugu hori alde batera, galdetu nahi nizun, zuk ere idazten duzu, poesia zerbait, badago nonbait aukera zure zerbait ikusteko. Nik idazten dut, baina eskutuan, etxean sartutan nagoenean. Batzuek dutxan kantatzen duten bezala, Hoxe, ara, hori da, inoiz nuen nolakorik esan, baina hori da nire idazteko modua. Ados. Bueno, Inez, eta Ateneoa pixket bukatzeko, pentsatzen dut udan ez duzuela programaziorik izango, deskansatu behar duzuelako, baina erraten zarian orain kamaratik kanpo, uztailan bai egon dela, ez? Zerbait aski interesgarria, uritzen okerrez badago. Bai, esaten duzu bezala, uztaila eta abuztuan ez da programatzen, baina aurten uztailaren batean justo, pixka bukaera, kurtso bukaera pixka luzatu genuen, eta uritzen egon da uztaila osoan ikusgai, Auritzeko udalak antolatuta, Edorta Jimenez idazleak bere garaian erakusketa bat prestatu zuen Hemingway eta Euskal Herria izenekoa, Hemingwayk Euskal Herrian igarotako garaiaiek aurkezten dituenak eta hainbat panelekin, eta Auritzera ekarri zuten izan ere Hemingway San Ferminetara etortzen zenean, eta beste batzuetan ere, Irati ingurura eta Auritze ingurura eta joaten omen zen deskartzatzera, arratzatzera, eta
eta hori dela eta Auritzeko udalak antolatuta, uztaila osoan zehar erakusketa hori egon da ikusgai, eta erakusketa horri hasiera bateko Nafarrateneok antolatu zuen mainguru bat Hemingwayk Euskal Herrian eta Nafarroan eta Irati inguru hortan igarotakoaren inguruan zera batzuk mai gaineratzeko, hor egon ziren Edorta Jimenez idazlea, Iñaki Egaña orain erakusketaren komisariotza lana egiten ari dena, eta Josu Jimenez Maia izan dena nire aurretik Euskara Saileko eleduna izan zera, eta Hemingwayren inguruan asko irakurri du, eta Hemingwayren obraren oso maitalea da, bera gainera auriztarra da, eta hirurak egon ziren mainguru hortan, Hemingwayk igarotakoen inguruan pixkat hitz egiten, ezta? Eta interesgarri izan zen. Eta gainera, gogoratu nahi dut ere, Ateneok nahiko luke, hurrengo urte izango da Hemingway Iruñera etorri zen dataren 100. urteurrena beteko da, eta interesgarria litzateke, Iruñan ere Hemingwayren inguruan zerbait egitea, erakusketa hori ahalko balitz Iruñan ere erakutsia ekarri ahal izatea, eta Auritzen ere komisariotza egiten ari direnek bi panel prestatu zituzten Hemingwayk Auritz eta inguru haietan igarot zituen garai haien inguruan datu batzuk azaltzeko, eta bi panel horiek Auritzen geratuko dira bertan egoteko. Beraz, interesgarria. Hortzen Ateneoaren oparia, erran bezala hurrengo urtean Hemingwayen urteurren hori, eta beraz seguru egongo direla gauza handitz, Ateneoak ere prestatuta. Hurrengo hitzordua Inez, erraten genuena, urrian izanen da liburuaren argitaratzea, ezta, poesiarena, eta sariaren ematea orokorrean. Hori da, izango da, kondestablen izaten da, normalean, pensatzen dut aurten ere kondestablen izango dela, udaletik alkatea edo alkateak ezin baldin badu hortan egon, bere ordezkariren bat, baina udalaren ordezkaritza hori egongo da, Ateneorena ere lehendakaria, eta berak ezin baldin badu ordezkoren bat, ni sailburu bezala, noski, epaimahaikoak ere bertan egongo dira, eta hor sari emate ofiziala izango da, ezta? Eta horrekin batera, ordurako egongo da liburua argitaratuta, eta eskuragarri eta edukiaren inguruan gauza gehiago jakin nahi duenarentzat, orduan izango da aukera. Hortzen aukera, erran bezala, Gotzon plaza jaio, Iruñeako hiriko 6. euskarazko poesia sariaren irabazlea, eta gaurkoan Inez Castilla Ateneoko Euskara Saileko eleduna, gurean guzti honen berri ematen. Inez, eskerrik asko eta hurrengora arte. Zuei eta nahi duzuen artea. Ikus ditzagun Iruña herriko udaletako albisteak. Iruñeko udalak 105 plaza eskaini ditu haurrentzako pista jokoen 4 saiotan, San Bartolome Fortinaren inguruan. Ibiltaririk ez eta aurkitu dorrea abuztuaren 11 eta 18 osteguna eta 12 eta 19 hortzirala izango dira, urren ez urren. Aurrekin jarraituz, txalaparta, ohe elastikoak eta zirkuito akrobaziak izango dira protagonista, aste honetan Arresien jaialdiko 5 punta zikloko 3 ikuskizunetan. Ziutadelak Ustun gehi 8, Planeta Trampoli eta orain 2 taldeen 3 muntaiak hartuko ditu astearte, asteazken eta ostegunean 8 aurrera. Eta bertzalde, Conozcamos Pamplona, udal hezkuntza programa antolatzeko eta garatzeko kontratua esleitu zaie hiriko lehen hezkuntzako ikasleei. Programak Iruñeko historia eta ondarea ezagutarazi nahi ditu eta 32.000 euroko aurrekontua jarri dute.
Bertzalde, boluntarioen arreta, ekintza eta sustapen zerbitzua sortuko du Iruñak. Zerbitzu honen kontratuaren lizitazio aurrekontua 153.000 eurokoa da. Baitere, udal programazioa ezpeleta jauregian aste honetan. Komedia magiko bat, 2 txotxongilo ikustaldi eta txotxongilo egiteko tailer bat ere egonen da. Jarduerak abuztuaren 9-tik 10 arratsaldez izango dira eta sarrera doakoa izango da. Eta Mendillorriko aurreta gaztentzako frontoi berriak aurpegia estreinatuko du auzoaren izenaren elementu adierazgarrienetan oinarritutako tamaina handiko horma pintura batekin. Endrinoak eta txolarreak dira Dealtek enpresaren konposizioaren protagonistak. Enpresa honek kolore berde, urdin eta liliko paleta bat erabiltzen du. Azkenik, Naroa Armendariz artista nafarrak bi bisita gidatu eskainiko ditu asteazkenean, tinta txinatarra eta metabersoa 2008 Kristo aurretik 2008 Kristo ondoren erakusketa berritzaileaz gozatzeko. Ziudadelako bolborategian ikus daiteke erakusketa eta bertsio digitalean berriz metaberso denborarekin evoluzionatuz doana. Azken egunetan, lerroburu haunitzetan, ikusten ari gara, Sánchezen energia aurrezteko neurrien inguruko iritzi ezberdinak eta horren kontuak, polemikak batzuk ados daude neurri horiekin, beharrezkoak ikusten dituzte, bertze batzuk ezetz. Edozein kasutan gero eta gehiago entzuten da krisi energetikoaren kontu hori eta gaurkoan zorte ikaragarria dugu. Xabier Zubialde Legarretarekin egoteko, bera energia kontuetan aditua da, eta gaur, berarekin izanen dugu aukera pixket begirada sakonago batekin ikusteko, historiako akaso ze puntotan gauden, eta noiz etortzen zaizkigun energia krisi guzti hauek edo zeren arira. Beraz, arratsaldeon, Xabier. Kaixo, arratsaldeon. Mil esker gurean egoteagatik. Gai zaila da, energiarena, zorionez, zuk dituzu hortan ja tabla batzuk eta esperientzia batzuk, orden egingo ditugu hemen galdera andana bat, pixket laguntzeko, Xabier, jakiten hori, erraten genuena, ze puntotan gauden, nire sentsazioa da, ontzizetan ikusten dugula bere halako neurri bat, Sánchezek hau energia aurrezteko ez dakit zer, edo gaseodukto baten zerbait. Baina, interesgarria ikustea, pixket panorama orokorra, noragoa zen jendarte bezala. Ez dakit, non baitetik azteko, Xabier, negu gogorra datorkigu aurten? Esango nuke 2008 urteko krisi ekonomikoan nabaria izan zen krisi energetiko sakon batean geundela. Orduan, daramatzagu ja urte asko, esaten behin eta berriz, arazo handi bat dugula jendarte bezala. Eta ezagutzen dugun jendarte eredu hau mantentzeko gero eta zailago izango dela. Orduan, kakotzen artean, orain Sánchezek aipatu ditu neurriekin eta hori, kakotzen artean ez dago ezer berririk aipatzeko. Besterik gabe da marketing beste puntu berri bat, baina marketing aparte ez dago ezer sakonean. Xabier, aipatzen duzu hori, 2008tik eta lehenagotik ere, aspalditik aipatzen ziren, halako eszenatokiak etortzen altzira, 2008an akaso ja pairatu genuen pixek gure azaletan hori. Ez dakit, Xabier, etorkizunera begira, energia gutxiago izango duten jendarte batzuetara, sozietate batzuetara ari gara hurbiltzen? Orokorrean ere bai perspektiba ez dugu galdu behar, zen edut. Munduan zehar, ala mundua osoa ikusten badugu, erantzuna argi eta garbi baietz izango da. Honek ez du esan nahi, agian ni pertsonalki, ala jendarte honetan, agian izango ditugu beste jendarte batean, baino aukera gehiago, adibidez. Desberdintasunak hor daude, hor egon dira eta izango dira. Orduan, orokorrean, esan alda,
izango dugula eszenario berezi bat, eta izaten ari gara, oraintxe bertan, orain arte egin duguna mantentzeko gero eta zailago izango dela. Hau da, orain arte egin dugun jendarte bezala izan da, urtero erabili dugun energiaren kopuru handiago bat. Urtetik urtera gero eta gehiago erabiltzen. Bai, hori da azken hamarkada hauetan egin duguna. Bai, ez gara konturatzen, eta entzuten ditugu hitz asko, eraginkortasuna, aurrezpena, ez, errealitateak azaltzen digu urtero erabili dugun energiaren kopurua handiago izan da. Hau mantentzea etorkizunean gero eta zailago izango da. Hori orokorrean da nola azalduko nuke nik behintzat. Zergatik izanen da gero eta zailago? Bueno, orokorrean erabili dugun energia azken hamarkada hauetan hiru sustraietatik etortzen dira, orokorrean da ikatza, solidoa, gas naturala, gasa, eta petrolioa kakotzen artean likidoa. Eta aspalditik nabaria da, zientifikoki azaldu alda, eta badagoela arazo bat sustrai hauekin, eta erregaiekin, esango nuke, eta orokorrean geologikoki gero eta zailago da lortzea orain arte egin duguna ala lortu duguna. Hau da, petrolioa adibide bezala, gero eta sakonago dago, orduan gero eta garestiago da ateratzea, ala termodinamikoki azaldu da, gero eta energia gehiago erabili behar dugu ateratzeko. Osea, guk sartu behar dugu gero eta esfortzu energetiko gehiago atera izateko petroleorik gero dela energia bera. Geologia da eta erresa da, fisika pura. Zain dut gehiagorik ez. Orduan gero eta zailago, gero eta garestiago. Orokorrean esan alda horrela. Eta beraz, planteatzen zaiguna da, erregai fosil gutxiagorekin bizi beharko garela edo garestiagoekin? Gauza bera da, azken finean. Adibide simple bat, orain bizitzen ari gara energiaren prezio altu batekin, eta honek ekarriko digu erabilpen txikiago bat. Bai ala bai, derrigorrez. Jende asko, industria asko, udal asko, ezin dutelako ordaindu prezio hauek, orduan. Prezioa ala erabilpena azkenean da moneda berdinaren bi aurpegiak, bai? Baina, Xabier, Raunditzek errango dute, baina petrolioa egon barra da purrustaka eta ikatza ere bai, eta egingo dituzte ikerketa eta esplorazio gehiago, eta aurkituko dituzte, ez dakit, jazimiento gehiago, inkluso orain Antartikan, eta erraten dute horko izotzak atzera egiten duen heinean, hor ere aurkitzen aldirela, ez dakit petrolio putzu gehiago, orduan batek errango du, hemen ez dakit nik ez dut arazo handiegirik ikusten. Petrolioa ez da bukatuko. Guk ez dugu ikusiko petrolioaren bukaera. Asuntoa ez da hau. Zuk esaten duzuna horrela da. Gero eta ikerketa gehiago egiten ari dira, eta hori da errealitatea. Baina honek, inkluso esan nahi du, gero eta esfortzu gehiago egin behar da gauza bera lortzeko. Ezaltzen ari naizena, bai? Eta gas naturalekin gauza bera. Frackingaren bidez lortu alda gas gehiago, noski, baina frackingaren bidez erabili behar duzu energia gehiago, diru gehiago, esfortzu gehiago, eta orain arte hamarkada hauetan ezagutu dugun jendarte eredua ala ekonomian bizi duguna, bai, hamarkada hauetan, hau honela izateko bi baldintza oso garrantzitsuak izan behar ditu. Bat izan da energiaren kopuru handi bat eta handiago bat izatea oso errez, petrolio, gas naturala eta ikatza, eta hori aldatzen ari da. Eta bigarren baldintza izan da, erregai fosil hauek erre ondoren, bihurtzen da, sortzen da kea, botatzen duguna zeruara, botatzen dugun kea, eta hori ere bai oso simple eta erresa izan da. Baina oraindik aurrera ikusten ari gara, bai, lurran azpian lortu duguna gero eta zailago dago, eta bai, gure buruaren gainean botatzen ari garena gero eta zailago dago ere bai. Azkenean hor dago krisi klimatiko bat, poluzioa orokorrean,
Orduan, bi baldintza hauek gero eta zailago daude, eta noski, erdian dagoena, jendarte eredua, ekonomia eta bar, bi krisien artean dago kokatuta. Bai? Nola baitere lurrazpian badago gero eta gutxiago eta zailago, eta gure buru gainean gero eta toki gutiago ere bai, ez? Hor zaborra botatzeko azkenean ditzetan erraten da, CO2 eta aldaketa klimatikoa da hondakin bat, azkenean, ez? Da hondakin baten ondorio. Bai. Eta lurrazpitik atera duguna, egia esan bakarrik ordaintzen ari gara ateratzea. Negozio bezala, noski, baina ateratzea, ekoiztea ez, ama lurrak ekoizten du. Ordaintzen ari gara bakarrik ateratzea, mugimendu hori. Eta zerura bota duguna gauza bera, kakotzen artean doainik izan da, no? Orduan, bota dugu gehiago, noski, baina gero eta zailago eta gero eta garestiago, bi arlo hauetan, bai? Eta bertze gakoetako bat, Xabier, ulertzeko gure jendartek nola funtzionatu duten da, erratek genuen ez? Ez da bakarrik petroleo haunditz eta gas natural haunditz izan dugula, edo lotua dago horrekin, batez ere merkea dela, ez? Hori ulertu da. Petroleo konbentzionala zela petroleo bat merkea, ez? Eta merkea izatea dela baldintza beharrezko bat, funtzionatzeko gozek funtzionatu behar izan duten bezala, ez? Eta orain ikusi dugu nola goratu denean apur bat, ez? Petroleoaren adibidez prezioa, eta ondorioz gasolinarena eta bar, ez dakit, industria haunditzek, edo adibidez nekazaletxe handitzek utzi dute funtzionatzetik. Hau da, nolabait zegoen dena oso ajustatua, ez? Merkea zen heinean funtzionatzen zuen, pentsu merkea zegoenean, gasoila merkea zegoenean funtzionatzen zuen, baina igo denean prezioa pixka bat, ez da eraginkorra modelo hori. Bai, azkenean, honelako gaiei buruz hitz egiten dugunean, batzuek pentsatzen dutela arazo teknologiko baten aurrean gaudela. Eta nik esango nuke arazo kultural batekin gaudela, bai? Kudeatzen ari gara arazo kultural bat, esan nahi dut honekin, nola antolatu dugun jendartea hamarkada hauetan, eta bada izan dira aldaketa asko hamarkada hauetan jendarte hauetan, eta aldaketa hauek izateko derrigorrez, konturatu gabe, esango nuke, konturatu gabe, baldintza hau izan dugu. Esan edut, antolatu dugu jendartea, energiaren kopuru handiago bat betirako izango bagenu bezala, alde batetik, eta bertzaldetik prezioak ere bai, merkeago, kakotzen artean merkeago betirako izango baziren bezala. Eta oraintxe, errealitateak azaltzen ari dugu begira, antolatu duguna, etorkizunean, arazo batzuk izango ditula. Bai? Baina hala ere, ez dakit, ikuslea handitzei harrituko dionek arrangoitzute, baina Xabier, ez dakit hor daude berriztagarriak, ez? Badakigu transizio batekin behar dugula, badakigu kostatzen ari zaigula, baina, badugu hor aukera, ez dakit, energia handitz lortzeko izatez, duela gutxi atera da datua, uste dut Nafarroak kontsumitzen duen elektrizitatearen kontsumitzen duena, baina uneko ez dakit, 70 gehiago edo ekoizten duela, hau da, superabit bat dagoela, ez? Eta orduan norbaitek pentsatuko du, baina, Xabier, ze arazo, badugu elektrizitatea burrustaka, pila bat. Alde batetik, berriztagarriek ezin digu ekarri ala eman erregai fosilak eman digutena. Ezin da, esan edut. Orokorrean, pentsatu behar dugu, petrolio hidrokarburoak nahi duzun hitza erabiltzen dugu mugikortasuna izateko. Eta hori da, kakotzen artean erabiltzen dugunaren energiaren kopuraren erdi bat kakotzen artean. Orduan, berriztagarrekin hori izatea, mugikortasun hori izatea berriztagarrekin ezin da lortu. Berriztagarriak etorkizunean, oraingo errealitatean, argi eta garbi berrezkoa dira eta izango dira berrezkoa. Izan behar dugu eredu berriztagarri bat, bai ala bai, zalantzari gabe. Baina honekin ezin dugu esan, orain ezagutzen dugun jendartea mantendu aldela berriztagarrikin. Teknologikoki ezin da mantendu. Oso garrantzitsua da hori barneratzea, ulertzea. Honekin ez dut esaten berriztagarrien apostu bat ez dela izan behar, noski baietz. Baina gauza bakoitza neurri batean. Hori izaten da, gakoa hor ulertzeko kontu hori,
lehenik eta behin diferentziatzean ikusten handizaten ez duguna egiten energia eta elektrizitatea, ez? Ez direlako gauza bera, hau da gauza da erratea edariak eta bertzea da kas de naranja. Erran nahi dut, ez dire gauza diferenteak. Bai, eta aipatu duzu elektrizitatea, pues Nafarroan ekoizten ari den erabiltzen dugu, baina elektrizitate gehiago. Bai, honek zer esan nahi du, honek azaltzen du, egoera horrek azaltzen digu, eredu pribatu bat dugula, eta lau esku pribatuen artean kudeatzen ari dira eredu elektrikoa eta eredu energetikoa, eta orduan egiten dituzten gauzak haien onura, ez jendarteren onura. Besterik gabe, honekin ez dut esaten ezer berezirik, baina horrela da. Orduan, Nafarroan, eta beste toki askotan gertatzen ari den bezala, sortzen den elektrizitatea ez da Nafarroako jendartearentzat adibidez. Estrategikoki antolatzen da eta kudeatzen da negozio pribatu bat bezala. Eta saldu nahi dute haien produktua. Eta berdin zaiek akotzen artean, nora bidali behar duten haien produktua. Eta produktu berezi hau, elektrizitatea, bai ala bai, kable batetik bidali behar da, eta orduan sortzen dira, bai ala bai goiten txoiko sareak adibidez. Hala ere, Xabier, erran duzu, mugikortasunarena seinalatu duzu adibide bat, ez bezala, errateko nola, nahiz eta elektrizitatea honditz ekoitzi horrek ez du erran nahi, ordezkatzen aduko dugunik gaur egungo energia kontsumoa, ez? Gaur egungo gasoila eta kontu hauek, ez dakit adibidez, kotxe elektrikoena, ez? Izaten da, jende handitzek bere burutan duen adibide bat, izatez, orain jakin dugu duela guti, Nafarroako gobernuak, EU Next Generation diru laguntza horien zati handi bat bideratu diola Volkswagen eta ez dakit ze enpresa izazki, baina Volkswageni adibidez, kotxe elektrikoak egiteko, ez? Orduan, hain zuzen señalatzen zenuen hori, ezingo dela egin aldaketa hori, baina gero, behintzat horretan pausoak ematen saiatzen ari dira. Bai, noski. Mugikortasun elektriko bat izatea guztientzat, ezagutzen dugun bezala ezin da lortu. Honekin esan nahi dut, bultzatzen ari dira honelako neurriak aldutenentzat. Esango nuke orokorrean errez ulertzeko, aldutenentzat. Bagoaz, erabiltzen dugun energiaren kopuru txikiago baterantz, orokorrean. Eta mugikortasuna ezagutu dugun bezala ez dugu izango, eta izango dugu mugikortasun txikiago ala murriztuta bat etorkizunean. Orduan, elektrifikatu alda zerbait, baina ez guztientzat ezagutu dugun bezala. Bera, Xabier, bizket, bueltatuta plano orokorrera historiko horretara, aipatu dugu, etorkizunera begira, segurazki energia gutiago duten jendartetara hurbilduko garela, halako jendartetan bizi beharko garela, baino, ze puntuteraino erran dezakegu orain ikusten garen energia krisi hau horren nolabait ere parte dela, jeitsiera horren parte dela, edo honek badu ikusteko soilik gerraren kontuarekin, Ukrainako eta Rusiaren arteko gerra horrekin, eta nolabait ere zerbait pasajeroa da, eta gerra hori bukatzen denean, pixket ja bueltatuko gara estabilidade batera, naiz eta zuk erran duzunaren arabera etorkizunean bai egia den, joango garela jeitsiera batera. Ez dakit nola ikusten duzun, edo erran daiteke, ez dakit, gerra honek nolabait ere oraingo energia krisia ez dela soilik pasajeroa, eta badagoela zerbait strukturalagoa, sakonagoa. Bai, aztertzen baditugu adibide bezala, aztertzen baditugu elektrizitatea eta gas naturalaren prezioak, argi eta garbi ikusten da gerra baino askoz lehenago hasi ziren igotzen prezioak adibidez. Eta petrolioarekin 2008 urtean argi eta garbi ikusi zen petrolioaren puntu gorena. Hor daude datu guztiak, esan guda, kakotzen artean niretzat gai honetaz hitz egiten badugu, guda da tramo pasajero bat esango nuke dela gai honetan. Besterik gabe, guda hau aprobetxatzen ari da erabaki politiko batzuk hartzeko epe motz batean.
kakotzen artean. Eta horrexegatik agertzen dira estrategia geopolitiko batzuk, eta erabakitzen dute ez erostea gaza ez dakit nori, erosteko beste bati, eta horrelako negozioak sortzeko, de paso oligopolio energetikoak irabazten dira diru gehiago, eta erabaki politiko beste batzuk hartzen dira aprobetxatzeko aitzaki hau. Eta orokorrean hori da esango nukena, eta dago gu da, baina ere bai, nik uste dut, gero eta nabariago dago, gero eta beldur gehiago sortzen da dira jendartean, apropos, azkenean nik uste dut, eta iritsi pertsonal bat, jendarte beldurtuta bat izateko eta banatuta, aldaketa oso sakon eta azkar batzuk bultzatzeko jendartean eta isilik eta geldituta egoteko aprobetxatuko dute. Xabier, justo orain egon dire erratek honen bezala, saioaren hasieran, polemika dago, justo gaur atera da lerroburuetan, Sánchezen energiaren inguruko neurri horien polemika guzti hori. Karo, suposatzen da Sánchezek hartu dituen neurri hauek direla Europar Batasunaren estrategia oso baten parte, eta beraz, bertze herrialdekiko, batez ere Alemaniarekiko solidaritate batean, nolabait ere Alemaniak badu dependentzia Rusiako gasarekin, orain izan du jaitsiera bat, eta orduen eskaintzeko ari elektrizitatea eta energia, eskatzen zaie gainerako herrialdei jaisteko, ez? Beraz, agian esan daiteke hau dela beste testuinguru batean, eta ez dela dagoeneko bizitzen ari garela energia eskasia bat, ez? Baina, hala ere, Xabier, galdetu nahi dizut, eskaparateen argiak itzaltzea, aire girotua jeistea, halako neurriak, ez dakit, etorkizunean ikusiko ditugu, holako gauzak onartzeko prest egon beharko gara datozen urteetan, bai edo bai? Honelako gauzak prest egon behar da onartzeko eta beste gauza sakonago batzuk ere. Eta larriago, baina galdetzen badidazu honelako neurriak erabilgarriak direla energia aurrezteko, zalantzari gabe nik esango nuke hau dela marketing estrategia baten pauso bat, gehiagorik ez. Estrategia zein da? Luzerago hitz egin aldugu, baina orokorrean da pixka bat jendartearen malgutasuna handitzea, beldurtzea beste neurri batzuk onartzeko eta bar, baina da marketing besterik gabe. Esan edo termostatoak igotzea, korbatara kentzea, horrelako gauzak energiaren ikuspuntutik teknikoki izan nahi dut, zentzuri gabeko neurriak dira. Esan edo Nafarroan adibidez, gas naturala, energia aurreztu nahi baduzu oso errez da. Esan edut, Riberan badaude bi zentral termikoak, epaiek esan dute, 3 uste dut, ilegalak direla, itxi aldira, soberan dago elektrizitate hori, ilegalak dira, itxi aldira, arazori gabe eta gas naturala aurreztuko da oso errez. Hala, Nafarroan aurrezteko energia, proiektu handiena da, orain abiadura handiko tren adibidez, ekuestiona dira horrelako proiektu bat energia gehiago erabiliko duena, ala Txabakoitz auzoan eraiki nahi duten tren geltokia adibidez, gelditzen badute honelako proiektuak, ala bertan bera uzten badituzte honelako gauzak, pentsatzeko lasaiago ze behar dugun jendarte bezala, batean energiaren aurrezpen handi bat izango dugu, oso errez eta simple, bai? Osea, estrategia ez da energiaren aurrezpen bat lortzea baizik eta beste marketing estrategiak izaten ari dira. Erranezuna, Xabier, eskaparateetako argiak itzaltzea edo aire girotua jeistea, hori dela pixket tonteria bat, konparatuta egin beharko ditugun esfortzuekin? Zalantzari gabe, esango nuke baietz, bai. Teknikoki azpimarratuko nuke tonteria bat dela, bai. Bueno, hortxen eskerrak ez zarela agertzen egunkarietan, lerroburuan bertana, segurazki leku amozko zizuten batzuk, Xabier. Pixkat bukatzen joateko, ere, lehen aipatu dugu, Next Generation diru laguntza horiek, ez? Diru kantitate handi bat etorri da Europara, suposatzen da, behintzat, transizioa egiteko, ez? Eta bi irizpide nagusi zituen, jasangarritasunarena eta digitalizazioarena.
Eta ikusi duguna da, diru horren partida handitz joan direla, adibidez, kotxe elektrikoaren finantziaziora eta enpresen digitalizaziora. Ez dakit, Xabier, zuk sentsazioa duzu, ez dakit, modu trakets batean edo gaizki bideratzen ari direla diru laguntza horiek, eta hala bada, ez dakit, nora bideratzen alko ziren diru guzti horiek? Bai, orokorrean, diru laguntza hauek bideratzen ari dira gutxien onura izateko, esango nuke, bai. Ez estrategikoki jendartearen ikuspuntutik, ala ikuspuntu orokor batetik energia aurrezteko jendarte bezala, bai. Adibidez, mugikortasuna. Nafarroan planteatu ahalko genuke plan estrategiko bat mugikortasuna orokorrean, bai, pertsonentzat ala merkantzientzat, mugikortasun plan bat ahalik eta gutxien energia erabiltzeko, adibidez, no? Orduan trenari buruz hitz egin aldugu, ala garraioei buruz hitz egin aldugu, ala transporte publiko hitz egin aldugu, ala gauza pilo bat planteatu aldira, energia gutxiago erabiltzeko mugikortasunean, adibidez, bai? Baina ez da horretarako bideratzen diru laguntza hauek. Bideratzen da neurri individualentzat orokorrean, bai? Alduenarentzat kotxe elektriko bat erosteko, bere etxebizitzan eguzki plaka jartzeko, horrelako gauzak, bai? Baina noski geratzen da jendartearen eren bat, adibidez, ala erdi bat, nahi baduzu, aukerari gabe, zen edut. Digitalizazioan pausoak ematea horrek lagunduko du energia aurrezteko edo ez da ere? Izan daiteke energia aurrezteko, ala kontrakoa, digitalizazioak ez da ezer, da tresna bat. Tresna bat ezin du lortu ezer. Garrantzitsuena ez da tresna, baizik eta nola erabiltzen dugun tresna. Labana bat erabili dugu gauza bat egiteko ala kontrakoa. Digitalizazioa erabili dugu gauza bat ala kontrakoa. Orduan, tresnak ez digu ezer esaten. Esaten digu tresnaren erabilpena. Eta diru laguntzak zoritxarrez joaten dira tresnak izateko, baina ez du ezer esaten erabilpenari buruz. Hortzen, digitalizazioa bera ere akaso auzitan jarri beharko litzatekeela, gai komplikatuak gaurkoan nahi izan dugu energiaren krisiaren ikuspegi zabalago hori ematea, pixkat burua altxatzea eta ikustea Sánchezen neurri hauek historian ze puntotan kokatzen diren. Xabierrek erranduen bezala, hau seguraski ere ez da ezer konparatuta etorkizunean egin beharko diren esfortzuekin. Erran bezala, Xabier Zubialde Legarreta gaurkoan pixkat guzti honetaz ilustratzen, argi ematen. Xabier, mila esker onditz gaur gurean egoteagatik. Plazer bat izan da. Hauxen dena gaurkoz magazinean, ez dugu ezer gehiago gaurkoz, bihar ere hemen egonen gara, asteazkenean. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.